Kaixo, lehenengo bekoa gara, eta gaur zorriaren larrua antzerkia antzeztuko dizuegu. Espero dugu asko gustatzea. Zorriaren larrua. Behin batez Umuriako erregina bere alabari ilea orrazten ari zen. Kontuz ama, nire ematen idazu. Zer da hau, zorri bat! Ea nolakoa den? Nolakoa izango da, lazkagarria! Oso polita! Hil behar dut azkazaren arte! Ez ama, kaso batean biziriko zen nahi du! Zorri bat gorde, ez da pentsatzen! Ai, izate egingo dut betirako! Tira, bazen zure eta igaldetzera! Erregina eta alaba erregearen gana joan ziren. Zer gertatzen da? Zure alabaren ginen, zorri bat aurkitu dut. Eta zer? Kaxa batean bizirik gorde nahi du. Zorri bat kaxa batean? Bai, eta kirket bat kaiola batean? Bai, eta arrain bat kristalezko ontzi batean? Bai! Arrazoi duzu, gorde zure zorria. Zer jango du? Denetatik emango diot, letxuga, patata gozia. Txorizu frijitu, lodi-lodia jarriko dugu. Baina egun batez, zorria hil egin zen. Ai, nire zorria, ai! Lasai, neska. Ai, nire zorri maitea. Lurperatu egiko dugu. Ez, lurperatu, ez eta ez. Zer egingo dugu? Danbor bat egingo dugu. Danbor bat zertarako? Hora porrot-ponpon joko duzunean, zorriz horreituko zara. Gora nire aita! Ja! Eta horrela, zorriaren larruarekin danborra egin zuten. Apustu bat egin dugu. Zure danborra asmatzen duenenik zorriz larruz egin dagoela asmatzen duenari bizkar gainean eraman dezaket. Adi, ura emango zaio. Eta asmatzen ez duenari bera dirua kenduko zaio, guretzat. Ja. Ez du inor asmatuko zorri larruz egin dagoela. Aguazil! Zoaz plazara eta leku guztietatik mandoa irakurri. Erregearen partetik
dutenari bere dirua kenduko zaio. Ongi dago, zoaz plazera eta leku guztietatik, handa gira. Hungriako ereinuan 6 superpertsona harrigarriak bizi ziren. Superjakintzoa gara! Betik ideia askara edukitzen ditugu. Super indartsua gara. Izugarrizko indarra daukagu. Gu superentzuleak gara, urrutitik entzuten dugu dela. Entzuna baziloren bandoa! Erregaren partetik galdera bat! Printzesaren danborra zer ezegina dagoen asmatzen duenari bizkar gainean eraman dezaket adin urre emango zaio eta asmatzen ez duenari bere dirua kenduko zaio. Ideia bat! Erregearen dirua irabaziko dugu! Gaztelua hemen ondoan dago. Superentzule, ea zerbait entzuten duzu. Zerbait entzuten duzue? Bai, gazteluan erregea esaten ari da, diru asko irabazten ari dela. Hori bakarri? Ez dugu gehiago entzute! Jendea, erregearen gaztelura joaten hasi zen apustua irabazteko asmoz. Hurrengoa, herriko gizona. Zer ezegina dago? Ardiraduz ziur nago. Ez duzu asmatu zure dirua guretzako. Ospamendi hurrengoa. Ez, oso pobrea naiz, ez kendu dirua. Nire txokak diru gabe geldituko dira. Orain pobreago izango zara. Ospamendi hurrengoa. Hurrengoa, herriko emakumea. Nirea laburra, zer ezegina dago? Gatu larru, ziur nago. Ez duzu asmatu zure dirua guretzako. Ospamendi hurrengoa. Ez duzu pobrea naiz, gatazu erruki. Ospamendi. Herriko gizona. Nirea laburra. Zer ezegina dago? Txerrila ziur nago. Ez duzu asmatu zure dirua guretzako. Ospamendi hurrengoa. Ez, oso pobrea naiz. Ez kendu nire dirua. Ospamendi. Hurrengoa, herriko emakumea. Nirea laburra. Zer ezegina dago? Ez duzu asmatu zure dirua guretzako. Ospamendi hurrengoa. Ez mesedez. Oso pobrea naiz.
Erregina eta printzesa esaten ari dira aberatsak ari direla. Hori bakarrik? Ixo! Zorrilarruz egina dagoela esan dute. Zorrilarruz? Bai, zorrilarruz. Aberatsak egingo da! Guazen gaztelura! Bai, guazen. Herriko gizonak emakume ez zuten asmatzen danborra zerez larruz egina zegoen. Hurrengoa, herriko gizona. Nintearen danborra zerez egina dago? Ziur nago, ez duzu asmatu zure dirua guretzako ospa hemendik hurrengoa. Ospa hemendik. Hurrengoa. Hurrengoa, herriko emakumea. Nintearen danborra zerez egina dago? Azter larruz ziur nago, ez duzu asmatu zure dirua guretzako ospa hemendik hurrengoa. Tramposotu zarete ez kendu, atzeko behar dutetan. Ospa hemendik! Tramposo batzuk dira. Baina halako batean, 6 superpertsonak agertu ziren. Hurrengoa! Hurrengoa, herriko emakumeak eta gizona. Nintearen danborra zerez egina dago? Egira! Zorrilarruz! Zerrilarruz! Zorrilarruz! Asmatu dute! Kakazarra! Lasai, aguazir, emaiozu poltsa bat urre. Poltsa bat urre? Ez, zuk izan zenun. Tira, bota urrea! Bai, aguazir, bota urrea.
Mesedez, oso